duk nahi naiz eta behiandi elkartean izenean izigiten dizuet, getxan jotoren antolatzaia da behiandi. Denik eta behin, hasi nahi nuke badakit oso gara ekonomiko lartzen zidatela, eta orduan eskerrak eman nahi dizkiogu batez ere ba, getxo foto posible egiten zen ba, erakunde guztia egizta. Batez ere getxo gubereziari, ez dut azun behi ba, Bizkaiko Futbol Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Bilbao Bizkaia Kutxa. Bestetik esan da, nolak esan duen moduan, aurten bosgarren edizioa betetzen dugula, berez nagusi egiten gara, nola bait, ez oso nagusi, baina nagusi bai. Eta aurrez aurre behiratu nahi dugu gure heldutasun prozesu hori, azken baten aldez aurrez aurre behiratu nahi dugu zahartzar bari dure. Getxapotori buruz esan, jaialdiak jarraitzen duela nola bait ez ohiko euskarri eta formatuetan erakusketen aldeko izan ezagun formatu hien aldeko apustua egiten. Jarraitzen dugu bai espazio publikoaren aldeko erabilpena aldarrikatzen. Hori azken batean bai da Getxo Fotoren ba, nolabait bereizgarririk azpimarra gari dela, ezta. Horregatik aurten be bai erakusketan euskarriak izaten jarraituko dute bai, bai kalean ipinitako lonak, bai edalontzi azpiak, bai kamizetak, bai fotokopia arruntak. Horiek izango dira ba, Getxo Fotoren urtez urte den moduan, ba, Getxo Fotoren erakusketen euskarriak. Labur-labur azalduta, jaialdiak alde bida uzka, batetik erakusketak irailaren batetik 30ra luzatuko dira, guztira 21 interbentzio izango dira, horren beste egileanak. Erakusketa horiek egongo dira batez ere espazio publikoan esan dudan bezala eta ereagatik Ortuzarrera doan ibilbide horretan. Aretoak erabiltzearen gustatzen zaigu, 4-5 areto programatuko ditugu, eta horiek albortea erdialdean egongo dira. Baina horre pasokan, torrearen ban, aurten espazio bat irazkira bat ditugu, eta korreoz gure aldo ditugu da, eta korreoz gara ere erakusketa bat egin duan. Hori erakusketei dagokionez. Bestetik, jaialdiaren jarduerak, irailaren batetik laura izango dira, eta oiren bezala ba, parte hartuten arrazkiak egitoreko dira, lanteriak antolatuko ditugu, proiektzioak egongo dira, eta barrutze batzen.